Basque Global Network sare sozialak mundu osoko euskal komunitatea harremanetan jartzea du helburu. Harremanak bultzatzea, harremanei eustea, harreman sozial, kultural eta ekonomikoak sustatzea. Basque Global Network elkarreraginerako topagune virtuala, atzerrian dagoen euskal komunitateak balioa sortzea ahalbidetuko duena, elkarlana eta informazioa naiz ideia trukea sustatzea eta elkargune izatea helburu dituena, dokumentuak edota multimedia edukiak partekatzea ahalbidetuko duena. Euskal Autonomia Erkidegoko gaurkotasunaren berri eduki ahal izango da munduko edozein lekutatik eta hainbat gairi buruzko taldeetan parte hartu edo taldeak sortu. Jaio berriak garen ez gero, mundu osoko euskaldunek edukiak parteka ditzaten behar dugu. Plataforman gure kanpo harremanetako agendaren berri emango dugu, baina nork bere arloko edo taldeko beste kide batzuekin partekatu nahi dituen jardueren berri ere eman ahal izango du. Sarea Euskaditik kanpo bizi diren edo lan egiten duten pertsonek osatzen dute, ikertzaileek, korrespontzalek, ikasleek, profesionalek, eta jakina, euskaldunen ondorengoek edo euskara eta euskal kultura gustoko dituen edonor. Horrez gain, Euskadin bizi diren eta nazioarteko proiektuetan parte hartzen ari diren pertsonak ere gonbidatu nahi ditugu. Tresna honi esker, erabiltzaileek euskarazko komunikazioa eta euskararen erabilera ere bultzatu ahalko dituzte. Basque Global Network sarearen helburua beren euskal sustraiak bizirik mantendu nahi dituzten pertsonak harremanetan jartzea da, elkarrekin balioa eta ezagutza sortu eta aurrerapena bultza dezaten.